Horezko txanda! Ea, nor nagusitzen den, GPS-ak orain parean jartzen ditu Urdaibai eta Kaiku, hori ere bai, San Juan segundutxo bat atzerago. Baina hasi besterik ez dira egin. Lehen 20 segundotan sartuta, orain irten gara hortik, baliozkoa da irteera. Ea, nor den hemen indartsuena, fizikoki, psikologikoki hasiera honetan. Gero ea nor den trebeena, ea bandera nora doan Aitor Balda. Bai, ala da, ez? Estropada hasiera hasi dugu eta dena pagainan dozte. Eta uste genuen estropada aurreko txaina ikusita diferentziak, segundo bat eta 78 zentesima, ez? Orduan, 20 minutu ondorian olako diferentzia ikusita, eta erne, estropadan ere ze ikusi dezakegun, ez? Nik uste ditxasua irratik kanpora ikusiko dugu, abertzein botatzen den hobeto, eta, bueno, estropada burrukatu jongo da, ez? Oso polita izango da lehia hau, Kaiku Urdaibai Kaiku. Segundo batera Orio eta San Juan, hor da Oriotarren tripulazioa, Aizperroren tripulazioa, Carrillo patroi lanetan, benetan dotorea doa, hasiera hau, txanda osoa izango da, ikaragarria. Kaiku Urdaibai Kaiku, orain arteko denborak markatzen, honenak markatzen ari dira, aurreko txandakoak baino, segundu bat, 2 segundo bizkorrago. Hasi besterik ez da egin hau, lehen kaletik hortxe Orio, bigarrenetik Urdaibai, Kaiku hirugarrenetik, San Juan laugarrenetik pixka bat atzerago. Momentuz irudi honek hori frogatzen digu, pixka bat sufritzen ari direla arroxak, baserri, laugarren kale horretatik. Bai, ikusten da hor erdiko kaletetik hor dago la leia, hor dago borroka, Urdaibai Kaiku bilek ere 50 paladara atera die irterako txampa horretan, eta dudarik gabe beraien helburu hori da, atzean ez ikustea beren burua, eta hori hor dago, lehenengo kale horretatikan, esan orain arte parekotasuna izan dutela kaleetan, orain hori joge zati txarren harrapatuko du, eta horre nola usten dion, ez? Kaiku eta Urdaibai aurretik, Kaiku segundutxo batia Urdaiberi, hor dago burruka Orio ere hortxera segundu batean San Juan bira, une batez bagoaz, kontsolazio txanda irabazitako Hondarribiaren entrenatzailearekin aurrera joan Alegorburu. Bai, azkar bi galdera Mikel Orbañanosi, eskerrik asko lehenik erori eta egintzera uretara, ez da zer gertatu busti baino ez. Bueno, Mikel, estropada bikaina dena eman da ikaragarri sufrituta, baina pena 800 azkenen astilera horretik. Ala da, bagenekin txanda irabazita, sari handia izango gendula, baina alare, oso guztuan hau, indeun estropakin, irutze zait, astilerokin ibili gala borrokan den guztin, zorionak astillero irabazik gaitulako, eta gu, nik zorion du kuadrilla egile esan, irutze zait, oso portaera hona izan duela, azte guztin, eta horren merituz gaurko estropada irutzea, zoriontzeko mokoa lagutza gore. Denboraldi bukatzeko modu hona da huxe, gora beratxo izan da zuentzat, eta txanda irabazita gutxien zuena eginda. Bai, ala da, txanda irabazteko zea gendun guk iluzioa, hori indeu, egu zerkamen orokorren ez dio pasaztileroi, baina irutzea oso ondo bukatu dela denboraldia, eta pozik egoteko modun. Mila esker berriz ere, amaitu duzu denboraldia atxeden hartu orain, eskerrik asko. Bale, zuei, eskerrik asko. Mikel Orbañanosen hitzak, hemen da Kaiku, galaktikoen tripulazioak segundutxo bat Urdaibairi orain parean markatzen dizkigu. GPS-ak Orio ere ongi eusten ari da, San Juan ere errekuperatu da, hortxe dira 2 segundotan lautraineruak. Kaikuren hasiera hori kontutan hartzekoa zen, hasiera horretan ez zulo handirik ez Aitor Balda, orain kanpokaldean ikusi beharko dugu. Nor den nagusi? Bai, ala da, ez, orain azten da dantza, eskatzen den moduan, eta hemen ikusi behar da ziago arte, zenek sartzen du muturra, ez, lehenengo estropadan hori ikusi dugu, burruka gorra jundala estropa guzian, alderik handien 3 segundoko aldea izan da, eta hemen ere, ala dihua, ez, segundo bat, 2 segundo, hor da bitzazte, ez, nik komentatzen nuen. Kaikuk oain 2 segundo eta ezizkio, baina, diferentzia txikila dira, baina ja aurretik antzuaz, ja burua aurretik. 2 gehi bat eterdi. Hori da. Baserri, 2 gehi bat eterdi. Bai, gutxi da, baina asko da, holako parekotasun batean, eta nik uste dut, hor leku fizikoa baino gehiago burukua dela, horre dena daukate segundo terdiko hori, naiz eta gutxi izan baino norbe alde izatea beti onuragarri izaten da, eta gaurko pixarro horiekin gehituta beste segundo ale batzu dira, eta gehien bat nik uste dute orain arteko luze hau psikologikoa dela, aurrea zeinek baino zeinek lehenago hartu hor dago borroka, ez?
Borroka bai, baina argi dago joan eta etorri egin behar dela, eta distantzia horren txikia baldin bada, ez dela ez erabakita izango, bueltan metro asko egin arte. Aitor Balda, orain ditugun diferentzia hauek, bueno, noski momentu honetan Sestaokoentzat kontutan hartzekoa dira, altxorra dutelako 1:42, aurreko asteburuko abantaila, baina momentuz branka bai aurretik zartua dute, baina maniobra erabaki ora izango da, bueltako luzea ere bai, ezer ez dago erabakita, ez da gutxiagorik ere. Ez dago, beste txori erabakita, Eta komentatzen egin duen zela, lehenko igandean komentatzen genuen, itxaso nahi balen bazan, aukera ikusten genuen Urdaibai aurretik izango zela, eta pixka mucho gogez zenun kaikuri, gauz bat ikusi, hemen telebistan igual, luze gogo ikusten eta raunien Urdaibai gaur, lehenko igandean baino, itxasu ala arado ere bai. Eta esan azuten, aste honetan, hor kanpokaldean, haien demoraldiko arraunketa hori pitin bat aldatu beharra izango zutela, eta badakite zertan ari diren. San Juan 2 segundora, Orio 3 segundora, eta estropada eremua, Aitor Balda keinuak egiten, 2 ertzetara banatuak direla, erdikaldetik etorriko dira gero behar bada, baina momentuz ertzetara joanak dira. Bai. Eta San Juan errekuperatzen Baserri, Kaiku aurretik Urdaibai eta San Juan segundo batera, Orio 3 segundora. Bai, aipatzen genuen hori, holako parekotasuna, berdintasun horreko taldeekin, agian talde bateko beste porrotekin gozula, baina hemen ikusten da oso lehiakorra direla talde guziak, irabazteko aukera dituztenak, beti Kaiku eta Urdaibai jo ditugu, baina pasaitarrak ere hortxe bertan, nik uste dute Pasaido Iban koiztapekoak egiten nahi dien denboraldia gozatzeko modukoa dela, gaur nik uste dute talde hauetan Oriokin batera, bate presio hori gabe edo presio gutxiagokin atera diela, gozatze estropada dela, eta emaitzak laguntzen aizaiotela, presio hori gabe ateratzen zenean, zure lana egitea, zure arraunkera, eta ez da hori bakarra, baizik eta gainean egotea, Kaiku Urdaibai daukaten leia, daukaten indarra eta presupuestoa, eta horre bertan egotea oso garrantzitsua da, Aregoren abisua, mutilak aurretik goaz, izan dira une batez, baina Kaiku berriro hartu du burua, Urdaibai segundo bat bira, San Juan 2-3, Orio 5, eta hemen ontzia Zamuluka, mugimendu gehiago hor Baserri. Bai, mugitua dago horregatik arraune luze egitea eskatzen du, eta nik uste dute bere bigarren kale horretatik Urdaibai ondo aidela moldatzen, eta pentsaba ze datu dantza dago, Eta lana dago oraindik balizara hurbiltzeko, lan desente, eta horurak mugituagoak, Urdaibaik segundutxo bat Kaikuri, ea San Juan bira Orio laura, Orio eusten, hortzak ez dututa hor dira horiak, alduten mailan eusten, Urdaibai Kaiku segundo bat San Juan 3. Borroka dago, guk aipatzen genuen batzuk atzian geratuko zila, baina hemen lau talde hauetatik ez da inor ere atzian geratzen nahi, Oraingoz Orio 5 segundo, baina estropadan barruan dago, pasaitarrak ere bai, eta hor dago lehia Urdaibai Kaiku Urdaibai, nor baino nor gehiagoka horretan, Ziaboga ongi egin behar da, hori da orain lehenengo kontua, ondo hurbildu, ondo egin, eta ongi irten, eta gero argi dago bandera gaur poparian erabakiko den. Bai, duari gabe, oso burrukatu da doin, Urdaibai horren aurre hartu du. Eta nien komentatzen eguna, imaginoetan ikusten da, Urdaibaiek, nien komentatzen eguna, lehenko igandean baino desente luzeago arraun egiten nahi da, itxasua mugitua dago, eta hor dago aukera, lurze arraun egiten nahi dia pilek, oain 3 segundo dago aldea dago, estropa buskatzen da, San Juan ere hor txalida sartzen Kaikurekin batera. 200 metro, balitza hurbildute. Eta Bermeotarren ontzi urdina, hor da Bou Bizkaia. Bai, Ziabogetan ez dute lehenengo txandakoak izan duten arazorik lau taldeak ia batea doa, orduan batea ia trabeskatuta ikusiko dira, eta bakotxa bere norabidea hartzeko aukerik izango du, trabik ingoz diotelako zelkarri Bermea aurretik dator!